esan duen bezala, gaia gaurkoa da nekea da. Vale? Eta zergatik aukeratu duten nekea, oain udazkenian, neke gehiago somatzen duelako. Bai. Eta gero dalako sintoma bat... Hori da lanean hasten garelako. Oporra pasa dira eta lanean hasten gara eta nekea horregatik da, ez? Hori bat. Eta normalean egin beharrian, normalean opor batzuk lasai egon da deskantzatu. Eta segiten dugu oporretan, turismo pilo bat muitu, gutxi jolo egin, eta orduan askotan hasten gara udazkenian lanera irailean, hazi berrian dana energiz beteta, hasten gara ja, oso nekatuta, eta, ez? Eta beste adetikan, esan dudan bezala da, udazkenian asantzen den sintoma bat, ikusiko du zergatikan ateratzen den gehiago udazkenian, eta bati bat baita ere, eta ez udazkenian bakarrikan, delako, ni konsultan ikusten dut, da sintoma bat delako, gero eta gehiago dagoela jendearen gan. Nik usten dut, nire konsulta etortzen dinetik, 80 edo gehiago, esaten duena da, nekatuta bizi dela. Bai? Jende asko. A ber, eta gaur egun teorian, ja horrelako lan fisikoak ez ditugula egiten, lan fisikoak bukatu dira, lehen baratzean atxorrakin aizkora hori ja ez dago. Eta holakorik ez dago? Ez. Oino, ez, bulegoan, gaina asko junko zaizizu, bulegoan eseita denak, sortzi hori terretatatata, hori nekatuta bizi direnak. Bale, zegatik? Zegatik. Oida, alde batetikan, ez dugulako ondo jaten. Zupentsatu, jaten dugu inoiz baino gehiago, gizakiaren historioaren ustez oin beste ez dela inoiz jan, baina oso elikai gutxiko janaria jaten ditugu. Prekozinatu asko, industrialki egindako janaria asko, gaina ekoizpen intensiboa direnak, segiten dute, bai barazkeketan ateratzen direnea da, oso elikagaietik oso pobrea dira. Orduan horrek beti ekologikoa jaten bat dugu, beti elikai gehiago ditu, baina hori alde batekan. Geizki jaten dugu elikai gutxiko gauzak, eta orduan gure korputzak metabolismo guztia eta ondo egiteko behar du elikagaiak asko behar ditu. Hori bat, bale. Bestia, udazkenian zergatikan somatzen dugun gehiago nekia, supentsatu, udazkenian naturako argitasuna jaisten danean, alde batekan serotonina da gure ongizate hormona. Askotan aipatu izan dugu serotonina buruz eta serotonina importantea denez. Eta horren produzioa gutxitu egiten da, argitasuna gutxitzen delako. Eta orduan hor, bati bat, estefloran sortzen da serotonina gehiena, orduan, entrek argitasuna jaisten da, eta gure esteflora ez da ondo, serotonina gutxi ekoizten dugu, eta orduan, guk gaudenian pixkat tristeago, gaudenian depresio pixka puntuarekin nekiare gehiago somatzen da. Orduan, argitasuna jaisten danean, melatonina gehiago sortzen hasten gara. Orduan, udazkenian, lo behar gehiago sentitzea normala da. Hori, askotan, egon behar dugu beti, guk dakagu buruan, egon behar dela beti, tope. A tope. Beti tope. Eta ez, batzutan korputzak behar du. Hori ume txikitan ikusten da. Ume txikiak ez dute neguan eta lo gehiago egiten. Neriak beti. Neriak neguan lo gehiago egin dute. Guria... Guria, neriak nabarmenki. Baina, udan egiten dute gutxiago da, guri zirikatzeatik. Guk ez deskantzatzeko tobi dana. Ez, hori berezkoa. Berak jondikan, bere instintok eta korputzeko hormona gure baino beto dituztelako, eta zikluak beto dituztelako. Guria antzeko egiten dute, Neriak neguan gehiago egiten zuten. Eta animaliak neguan gehienak inbernatzen ari dira, lotan ari dira. Orduan, neguan, udazkenian, lo gure gehiago sentitzia, korputzat deskantzo gehiago eskatzia, normala da. Bale? Hori, gehien, haitxu, hor bestaldean zaudeten nagusi guztiok enpresetakoak eta udazkenian zuen langilea berandu iristen badira, ulertu behar dituzu, lo gehiago behar dute. Hori da, baina inberdena lehenago eratu. Bale. Claro, orduan, neguan, argitasuna jaisten danean, orduan guk aprotxatu dugu lehenuo baita goeratzen. Eta orduan, udazkenian hori gehiago sentitzen normala da.